Kaixo, ongi etorri EHF prestakuntza programako hirugarren kurtso honetara, teknikako taldearen izenean. Kurtso honetan, ebaluazio gaia jorratuko dugu, eta bereziki, ebaluazioa ikaskuntza kolaboratiboko metodologiak erabiltzen ditugunean. Ebaluazioari normalean, ez zaio eman berezi duen garrantzia, eta formakuntza prozesoren bukaeran gertatzen den zerbait bezala, ulertu izan dugu. Modulo honen bitartez, prozesu honek dauzkan aukera guztiak deskubritu ditzasun, saiatuko gara. Gero, zure ikasleen prestakuntzan, ahalik eta etekin handiena ateratzeko. Gure bidaia, gaur egun gure moduloetan ebaluazioa nola egiten dugun banakeko hausnarketa bat eginez hasiko gara. Jarraian, denon artean, ebaluazio gaiaren inguruan joera berriei buruzko ikerketa bat egingo dugu. Gero, ebaluaketa prozesua formakuntza prozesuaren barruan ondo kokatzen saiatuko gara. Hau da, formakuntzaren ebaluazioa eta formakuntzarako ebaluazioa kontzeptuak. Hemen, berriro topo egingo dugu etaziko ikuspuntuarekin ebaluazio prozesuan. Behin kokatuta, rubrika zer diren ikasiko dugu. Eta, rubrikak idazten eta erabiltzen lagunduko digun ariketa polit bat egingo dugu. Era berean, oso garrantzitsua da ikasleei ebaluazioaren emaitzak modu egokian ematen jakitea. Eta horretarako, feedbacka jaso eta emateko teknikak ikusiko ditugu. Amaitzeko, teknikak ebaluazio prozesuan aritzeko proposatzen duen set enfokea eta erreminta ikusiko dugu. Horiez gain, beste teknika eta erreminte batzuk ere bai. Gogoratzen duzunez, prestakuntza programako aurkezpenean zera komentatu gendun. Zeharkako eran, prestakuntza programan zehar ikateak landuko ditugula. Hori dela eta, eskatzen dizugu ordenagailu eramangarria edo tableta ekartzea aurrez aurreko saioetara. Horrela, aukera izango dugu ikate baliabideak elkarlaneko dinamiketan pixkanaka txertatzen hasteko. Kurtzoko programa osoa, denborarizazioa eta ebaluazio irizpideak Moodle-en sarrerako blokean dituzu. Ados, egon ezkero, prest dugun laukitxoan sakatu behar dezu. Gure aldetik, animatzea besterik ez. Ondo izan!